Urtebete da apirilean ETAk gizarte zibilaren bultzadaz armagabetzea gauzatu zuela. Oraindik ordea, urrats honen aurrean urteetan luzatu den mendekuzko espetxe politikak bere horretan darrai. Osasunaren nazioarteko eguna den honetan, espetxean larriki gaixo diren pertsonez oroitzen gara. Euskal presoei ezartzen zaien salbuespenezko espetxe politika, isolamendua, zigorraren luzapena eta urruntze politikak preso dagoen pertsonaren osasunean eragin zuzena dute. Ezegonkortasuna, arazo psikologikoak, antsietatea, harremanak, garatzeko arazoak sortzen ditu. Espetxeetako osasun baldintzak kaxkarrak, espetxeak berak instituzio gisa, hala nola zentroak, medikuen jarrerak eta baliabide faltak osasunean eragin negatiboa izaten dute. Salbuespen politika hau desagertzen ez den bitartean eskubide urraketa honen ondorio lazgarriei aurre egiten jarraituko dugu. Horregatik gizarte zibilaren zein eragile sozial, sindikal eta politikoen inplikazioa eta laguntza behar dugu. Behin betikoz, presoen eskubideak errespeta ditzaten eskatzeko.